Sexu indarkeria da nire bikotekideak nire baimenik gabe irudi intimoak zabaltzea. Ez dakiz zer egin, benetan. Oso haserre nagoelako. Atzo lagun batek WhatsAppez bideo bat bidali zidan, eta nietan nire mutilaguna gara. Badakizu. Ohean egiten. Zerrikumeak grabatu egin ninduen, eta bere lagunei bidali die. Eta orain mundu guztiak ikusi du. Baina zergatik egin du. Nik enekien grabatzen ari zitzaidanik. Ez zian ezer esan. Familiak, lankideek, horren berri izaten badute, ezakit. Gainezka egingo dut. Gainera orain, mundu guztiak arraro begiratzen dit. Eta ikusi dutela uste dut. Baina zer egingo dut? Salaketa ipiniko dut? Salatzen badin badut, jende gehiagok ikusiko du. Eta okerragoa izango da. Ez dakiz zer egin. Kontzientziazio gehiago, sentsibilizazio gehiago, isiltasun gutxiago. Deitu 900 840 telefonora, lagunduko zaitugu. Berdintasuna, justizia eta gizarte politikak, Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.